etorri. Ongi etorri. Oso ondo da zuek. Oso ongi. Pasa. Iepa, baruraino. Bueno, astelena ongi hasteko, Mikel, zuek harri zitugu gonbidatu. Ongi iritsi zaizu? Oso ondo. Bai? Guri bai. Bai, guri ere bai. Bai. Ja, segundu etxea, oia. Ez da lehenengo aldia. Ez da lehenengo aldia. Zuena baroan. Ez da lehenengo aldia. Gustora gaudelako. Musikari denei galdetzen dugu, Mikel, zer entzunez etorri zara? Ez dut musikarik ipini. Ez? Ez bapere, ez. Izitasunean. Tarteka gustatzea eta autoan joan eta isilik. Lasai. Tartean, tarteka. Bueno, Inoz ere jartzen dugu, baina neure musikal bada, bueno, Zure musika jartzen duzu? inoz kontzertuen aurretik, eta bai, apurbete, hori batez kontzertu aurretik, eta baina bestela ez daukat, eta orain adibidez, egin barri diskoa, saiatzen azpizkat urruntzen, eta empatxorik ezartzen. Empatxatuta gau, honezkero. Bai, ez da, orain behar duzu denbora, arnaz pixka beharko duzu orain. Ze sentitzen duzuzuk zure kantu bat hainbeste musikariren artean jotzen dela? Hori momentu horretan ze sentitzen du batek orkestra handi baten konpainian? Emozio handia da, oso handia. Ez musikalki, ez dakite hauza handia horik, ez musikalki, teknikoki, musikalki, akaso emozio handia zorarazilik ez modu xumeago baten, ez? Baina larogi musikarekin kontatzea eta supermusikarekin kontatzea eta oso ekipo honakin kontatzea hori ikaragarri da. Eta orkestra batek emototzun, edo emonaldotzun dimensio horreaz kontatzea ikaragarri da. Eta guk sorti hori ukin dugu, nik sorti hori ukin dut. Dimensio hori bizitzeko eta gozatzeko. Horrentxe hitz egingo dugu, zure diskoaz, baina lehenik eta behin sartzeko esan behar diogu. Ez dugu orkestra osoa ekarri, baina gizon orkestra ekarri dugu. Berak bakarrik denetik egiten duelako. Biba, Jon Artano! Iepa! Ziztuka da trena. Apa, Jon! Opa, Jon! Gizon! Gaztaldeo! Hau bertzola ipilua. Gizon orkestra! Lehen bita gaur hiru bertzola. Begira. Apa, Mikel! Etzabiltza oker, egia da. Etzabiltza oker. Aizu, gaur ere geltokiak, Jon, hoietako bat ez da bar puerto izango, ez da? Ez, baina izan zitegen. Ostatuta taberna jendez osatuta Bai, ez da? Mikelen ibilia, eta igarriko da hori berak aukeratutako mugarritan. Eta gainera ona da, ze orain arte, mugarriak edo geltokiak aukeratzeko eskatzen dienean gonbidatuei, inork ez du imaginazio nahikorik euki leku fisiko ez den zerbait proposatzeko, edo leku fisiko baino gehiago dena. Bueno, edo gaur igual. Bueno, ikusiko dugu. Ze pistak eman dizkigun, Bai, polita. Ondo, Jon. Gogoz gelditu gara. Erki. Az gaitezen, Mikel, 25. urte hurrena ospatzeko, hementxe dugu Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin argitaratuzun diskoa. Badena eta ez dena. Osorik entzun duzunean, zer sentitu duzu? Bueno, bukatuta entzuneban egun horretan, aldi horretan, emozio handia. Bai? Bai, eta gainera lehenengoz, hasita bukatu, estudioan bakarrik behin, entzun dut, bakarrik behin. Azken egunean eta fabrikara bialdu aurretiko egun horretan, entzuk eta oso bat ineban, lagunduta, beste zenbait lagunekin, ez askorik, eta oso emozio potente izan zen, ikuste aurra lagunak entzuten, eta ni neube, deskubritzen, ez? Lan honekin gertatu jatana da, entzunalditik entzunaldira soazela deskubritzen, horre honarren entzuten ez dituzun nabardurak, eta zerak, ez? Kapaskodun musika dago batzean. Eta ez dituzu dana bapatean jasotzen, bai jasotzen zu informazio bat bapatean. Baina gero deskubritzen zoaz egunetik egunera eta denbora bat daramaten zunbarik, baina, seguru nago orain barri nontzute otenia zoze deskubriko tela, barri. Eta 25 urte hauetako ibilbide hau labur biltzeko 15 kantu hautatu dituzu. Hautaketa hori erraza izan da? Ez da izan erreza, zenbaikatu etorri bar ziren bai ala bai, ez? Zein zen bai ala bai egon behar zuena? Dira 3 aste bat. Bai, adibidez? Ongeratzen den denbora. Egun Egun argian bat, aitzetan bat, baziren hor 4-5 egon bar zirenak, eta horiekin burua usterik ez, baina besteak osatzeko, bai, burua usteak, eta baina, osatu dugu.
eta zein egon da sartu, ez sartu, sartu, ez sartu, azkenean kanpoan geratu dena, horrelako borrokak ere izango ziren? Bai, baina, bueno, nik esaten dut, ez da badena eta estena, badena hor dago, eta estenare entzunleike oso adi entzunezkero, estena entzute oso. Ez, txamponan bestaldean beti dago hor zerbait, ez da, ikusten estena, baina hor dagoena. Eta kantutegi honetan dago, hauek dira 15 aukeratu, baina atzean dagoz, azkeneko 25 urtetan sortutako, hainbat abesti kutxun, neure aldetik, eta beste ahaztu ere, bai. Denak dira prolongazio bat, hemen entzun leikezenatik, ez? Bueno, duela 25 urte haitzetan disko atera zenuen, ahotsa eta gitarra. Oraingo honetan ia 100 musikarirekin, hemen txoko gainera, bera, argazkia hemen, denak ez dira sartzen, baina hemen daukagu irudi bat, ez da salto makala. Bai, bueno, nik esate dut horre idatzi bat egin dut, eta nik pentsatzen eban, neure ametsa hunditan, oain dela 25 urteko ametsa hunditan, pentsatzen eban inoiz orkesta batekin joko nebala, egunen baten, garratuko nebala, zeo zer, baina gauza da pentsatzea, amestea eta bestea da gertatzea, ez? Eta inoz zorian egonaz egiteko gertatu zedin, baina ez da gertatu gaur arte, ez? Eta enoan behar zoriontzu izateko gira esan. Ze zoriontzunaz maite doana egiten eta maite doana egiten jarraitzen. Baina benetan privilegio bat izan da, eta hori ez dotza bere garrantziak enduko, ez? Neutzako ametsa da, egia bihurtu da, eta aukera on bat zan, orkesta sinfoniko batekin grabatzea eta jotzea oso aukera ona da, baina beti ez dozu baliatzen. Eta uste dut baliotu dugula, ez? Oso talde fina juntatu gara itasmoaren inguruan, eta aukera hau benetan porbesten uste dut asmatu dugula. Zuk esana da, disko honetan zuk buru belarri lana baino gehiago saritua izan zarela, ez da, ala sentitu duzu? Egia da, ni baino lan gehiago indabenak hor da, ez, Bingen Mendizabal demagun lagun eta konposatzailea handia, ez. Ni bere aldamenean egona, sarri, beran ni gana asko etorri da, konseju eske eta bueno, zalantzak asko izan dira, bidean zehar, baina orkestazio lana gehien bat berak egin dago. Gehien bat ez osorik kenduta kantu bat Koldo Uriartekin dagoena, eta beste da Fernando Velázquezek, beste dana Bingenek egin dago eta sekulako lana egin dago. Bere esanetan, berak egin dagoen onena. Bai? Bere esanetan, esaten baimen hartuko hori esateko, momentu baten, gainera momentu zail baten, ze momentu zailak egoten diolako bide luzean, zan urte terdi daramagu egun gara lanean honetan, berak ezagostan, aitortu eztan Mikel hausedan egin joten gauzarik onena, eta edo egiten nabilen, ja, azken epokan zan, azken fasean. Eta Secretos del Corazón, La Madre Muerta, Las de Mariposa, La Regenta, alako banda sonorak egin dituen persona batek, esatea, zeure kantutegiarekin emon dauela bere honena, bere ustez honena izan dana, sekulako, bai, ni horregaz, egatzen azalako sari haundiekin, egia esan sari haundi bada, ez da zure adiskideak hori esatea oso ederra da. Eta gaina nik sinisten dut, ez dakit benetan bere lanik honena da, baina nik sinisten. Eta ederra izango da irudiak ikustea, abuztuan emantzen nuen kontzertua orkestrarekin, ikus dezagun. Ederra. Bai. Zema sentimendu dauden hor? Egia, bai, kantu hortan bereziki. Itu hori izan Hiru Ezpati bigarrena Mari Eskainitako kantu bat. Eta akaso azta izango ezagunenetarikoa, akaso ez dago askoren bihotzean, baina neurean badago, eta gero bereziki uste dut Bingene orkestazio lan ikaragarriain dagoela kantu honetan.
izan ere, orkestan, musikarien artean, oso estimatu izan da. Arregloengatik eta hauek oso exigentea dira, eta oso akizue, ez da, nolako jende motadan, ez? Orkestako jendea, eta hori ere deskubritu dugu. Lankidetza erresa izan da? Bueno, eneuk esango horrez esan denik, ez? Olako entxegu, alako exigentzia dun ensaiorik eta sekula barik nengoan. Eta nahiko exigentea gara gure ensaiotan, eta ez da, baina egon zan, izan ziren 4 egun Bilborako, eta gero ondoren grabaziorako izango zenerako, oso intensoak, eta oso exigenteak, eta tensio handikoak. 4 egun horietatik, 4. gozatu alizanean pixka bat. Eta hor Iker Sánchez ikusten ari gara, zuzendaria, norka egintzen du hor, edo, zeka, zuetzara interprete soil bat, kantuaren aikia eta ama ere zeuzara, baina moldatu egin duten, nola? Bueno, Ikerren lana ikaragarri izan da. Orkestaren arnasa bera da. Zuzendariak esaten da nola arnaztu orkesta batek, ez? Eta hori da ikaragarri, eta arnaz horren atzean dago lan bat, bueno, nitzako neurtezen, jazta, oso eskuzabala izan da Iker, eta danak izan dira oso eskuzabalak, eta orkestakoak ere, bai. Ez, baina, horra gintze eban, batez orkestaren gainean Ikerrek agintzen dago. Bai, gertatzen dena gu adoseon bar ginela baita ere. Gu ginen Bingen, Koldo eta Irurok, eta... Zuma pertsona, Bai, produktorea, orkestatzailea nagusia, eta ni, ez, kantuen egilea, ez, eta zaila sinisten denaren azken izanik neukan. Ez, akaso musikaz haien aldean gutxien dakien anien nintzen, baina badakit sentimenduz eta musikaz ere zer badakit, eta egon ezkero debate esan nahi dut tensio handi bat, azken itzan neurea esan, ez? Baina ez ginen heldu puntu hortaraino, zorionez, eta konpondu genitxun gure zerak, baina esperientzi bat benetan ikaragarri. Nik osatu nun, sufritu ere bai, hasieran, baina gero oso pozik emaitzarekin. Eta zuk zure musikari orkestra horren erdian aurkitu diozu zerbait berria? Bueno, bai, ikasten dozu, ez? Hainbeste talentu daukazunean zure aurrean, orkesta bat da olako pizti erraldoi bat. Anakonda bat elez ikusten donik, anakonda bat erraldoia inguratzen zaituena, eta gaina mugimenduan dagoena. Da, estruktura bat zatitua, sekzioka zatitua, baina gero zuzendariak egiten dau zati horiek batu egiten ditu, eta piztia azten da koordinatzen eta modu magiko baten sonatzen, ikaragarri da impresio hori. Orduan hortaz ikasi beharra dago. Ze ikasten ez pauzu gainera gertatu alda gauza bat dala pizti horrek iruntzi alzaitula, irentzi, jan alzaitu. Atropeia egin alzaitu. Guztiz, gainera, egia da, ez? Egun burudun monstroa definitu eban ez dakiz zuzendarik orkesta eta alako zerbait badauka. Aldi berean, karo, igoten bazara bere gainera, zaldi basati horren gainera igoten bazara, ikaragarri da sentsazioa. Olatuaren gainean zaoz eta ez zaitu rapatzen, eta gainera eta olatu hartze oso eta eramate oso eta sentsazio hori ikaragarri da. Bera bezain erraldoia da, sentipen.